Tarte hau Tolosako Udalak babesten du. Arratsalde on denori. Bueno, badia 8:00 eta uste dut dana gaudela, beraz, nahi duzunean Angel hasi egingo gea. Lehenengo puntua, 2017ko ekainaren 27ko ohizko osoko bilkurako akta onartzea. Bueno, hor badakizue bidali da, gaur goizean bidali da txostentxo bat egin duguna coworkingari buruz, nahiz eta egun horretan onartu zen araudia, pixka zalantzan gelditu zen, coworkingaren kanonaren prezioa esango genuke. Eta bueno, gaur bidali da txosten bat esaten nola kalkulatu dan, eta udalak bere gain ze kopuru hartuko duen defizit hortatik. Pixka bat, ikusteko, nola ordainduko duten, erabiltzaileek eta udalak zenbat ordainduko duen. Horrekin pixka bat justifikatzen da, horrek hori. Horrekin emango genuke ja, onartuta ja arautegia. Bueno, argitaratu egin behar da, baina behintzat hasierako onarpena eman da. Bale. Bigarren puntua, alkatetzako dekretu hauen berri ematea. 2017ko ekainaren batetik hogeita hamarrera, 2017/978, 2017/1197 dekretuak. Zerbait azpimarratzeko? Ez? Bale. Hirugarren puntua, 2016ko kontu orokorraren onarpena. Ainhoak emango du. 2016ko Tolosako udal sektore publikoaren kontu orokorra, kontuetarako batzorde bereziak egindako txostenarekin batera, 15 eguneko epea jende aurrean jarri da, Gipuzkoako Foru Aldundiaren boletinean. Erreklamaziorik gabe, uztailaren 14an bukatu zen epea, eta orduan, espedientea ekartzen da, onar dezan osoko bilkurak. Orduan bozkatu behar da. Aldekoak? Bale, ba, onartuta. Laugarren puntua, 1348/2017, bi hamaseigarren seigarren kreditu transferentzia eta 1350/2017, 2017ko zazpigarren kreditu gehigarria dekretuen jakinarazpena. Begoña. Hemen, kasu hontan egiten duguna da ekartzen ditugu bi kreditu aldaketa, seigarren kreditu aldaketa izango zan, transferentzi, modalitatekoa, kasu hontan da Gaztediko departamentotik eskatutakoa, eta hemen eskatzen zaiguna da laugarren kapitulotik pasatzea bigarren kapitulora 3.500 euro. 3.500 euro hauek izango zian, behantatuz, programa aurrea eramateko aurrena diru laguntzaren barruan ikuste zan, eta gero, departamentuan ikuste zan igual hobeto ikusiko zala, jarduraren barruan. Kasu hontan bakarrik egiten duguna da partida batetik, dirua atera eta beste partida batean, sartu. Eta kasu hontan baita ere programa berdinekoa dianez, alkatearen eskumena da, hau egitea eta hola egin dugu. Eta gero zazpigarren kreditua da kreditu gehigarri bat, kasu hontan, kreditu gehigarri hontan, erabiltzen duguna dira 11.500 euro, eta hauek banatzen dira bi zatitan, 6.500 euro pasako zian merkataritza departamentuarentzat, edo merkataritza departamentua. Kasu hontan honekin egingo genukeena izango zan aurre egite zaio gune biziaren proiektuan barruan Errementeri kalean egin behar dian ekintza batzuei, eta gero beste 5.000 euro, jarri deguna da, edo sortu behar izan deguna izan da, partida berri bat, orain arte existitzen ez zana aurrekontuetan, eta da Oriaburuko, mantenimentuko gastuak aurre egiteko, eta kasu hontan aurreikusita zeuden oraingoz, 5.000 euroko gastua, eta hori da sartu duguna aurre egiteko, gastu horiei. Kasu hontan 11.500 euro hauek, lortzen dira edo atatzen dira gerakinetatik, eta nola ez zuten gainditzen alkateak duen eskumena 2017an, hortik atera du dirua. Hau berri emate bakarrik izan. Bosgarren puntua, 2017 zazpigarren kreditu aldaketaren espedientea. Egonkortasunari buruzko txostenaren komunikazioa udal batzarrari. Hemen beste, kreditu aldaketarekin, bezala, txosten, bueno, jakinarazpen hau ekarri behar dut, eta, printzipioz, hemen Tolosan administrazio izaera duten entitateen 2017ko behin betiko aurrekontuak. Kreditu aldaketarekin honekin, ez du betetzen aurrekontu egonkortasunaren helburua, baina bai betetzen du finantza iraunkortasunaren helburua. Bigarren helburua ez betetzearen arrazoia diruzaintza gerakina erabili izana denez, bakarrik komunikazio honekin aukera daukagu salbuetsita moduan uzteko plan ekonomiko finantzarioa. Hau horrela da, entitate hauen egoera finantzarioa iraunkorra dela eta aipatutako urraketaren ondorioz ez dela konprometituta geratzen. Eta bakarrik da kontu ematea. Seigarren puntua, deialdien ez dago oso ondo jasota, jartzen du 2017ko aurrekontuen lehenengo 6 hilabeteko exekuzioa eta jarri beharko luke 2017ko aurrekontuaren lehenengo 6 hilabeteko exekuzioaren berri, kontu o, berri ematea, kontu ematea. Zuk esango zu, ja, zu irakurriko dut. Irakurri egingo dut ogasun batzordeak 2017ko uztailaren 19an hartutako ditamena. 21/2013, o, bi mila hiru barkatu, foru arauaren 74 artikuluak ezarritakoari jarraituz, kontu hartzailea 2017ko aurrekontuaren lehenengo 6 hilabeteko exekuzioari buruzko ondorengo dokumentuak aurkeztu ditu. Sarrerak, kapituluka eta partidaka, gastua, kapituluka, konzeptuka eta organoka. Lehen 3 hilabeteko informazioa aurkezteko erabili ziren egitura berdineko dokumentuak erabili dira. Udalbatzak beste informaziorik eskatzen ez duen bitartean. Batzorkideak jakinaren gainean geratu dira. Bale. Jakinaren gainean gelditu da orduan udal batza. Zazpigarren puntua gizarte politikako diru laguntzen oinarri espezifikoak diru sarrerak bermatzeko eta gizarte inklusiorako udal laguntzak arautzen dituen ordenantza hasierako onarpena. Uste dut aspaldi hontan udalbatzak onartzen ari dela, ez? Hainbat ordenantza, diru laguntzen eta hau da beste bat. Ez dakit, norbaitek nahi duen aipamenik egin? Bai, pixka bat argitze aldera, Udal diru laguntza hauek dira erabat gizarte politikaren barruan, udal eskumenekoak direnak. Bideratuta daude larritasun ekonomiko egoeran dauden pertsona eta familiei, bizikidetza unitateei, eta baita ere bereziki babesa ematen die gizarteratze prozesu batean murgilduta dauden pertsonei. Izan litezke itzuli beharrik gabekoak, horiek eman aurretik gastua beharrezkoa dala egiaztatu behar izaten da, eta izan litezke baita ere mailegu modura ematen direnak, ez? Egiten da arreta personalizatuaren plan bat, hori gizarte zerbitzuko departamentutik egiten da, proposamen txosten bat eta baldintza batzuk bete behar izaten ditu. Udal diru laguntza hauek ematen ari dira udal honetan aspaldin, baina gaur egiten duguna da, regulazioa onartu, pixka bat ordenantza hauek onartze aldera, ez? Besterik gabe. Prozedura izango litzake oan hasierako onarpena ematea udal batzak, jendaurrean jartzea gutxienez 30 egun, iragarkia boletinean argitaratuta, beraz, bozkatzera pasatuko ginateke. Aldeko botoak? Ados, onartuta. Zortzigarren puntua, Tolosako udalerrian jasangarritasunaren eremuan ekintzak antolatzeko diru laguntzen ordenantza. Hasierako onarpena. Antzeko kasuan gaude, ez dakit, Patxi, nahi duzu hitza hartu? Ordenantza honekin, nahi dena da pixka bat, arautu, ez? Administrazioak udalak kasu honetan, bere lan egin beharrak ditu, naturaren alde, jasangarritasunaren alde eta baita klima aldaketaren kontrako ekintzatan. Zorionez, badira hainbat herritar, linea honetan jarri eta ideiak eta botatzen dituztenak. Gure ekintzatako bat izango da, laguntza ematea, ez da, herritar hauei. Orduan ordenantza honekin egiten duguna da arautu, ez, nola, zein arlotan eta, joango diran, laguntza hauek. Lau puntu dira, azkar-azkar, biodibertsitatea, ekosistemak eta ingurumene naturalak eskaintzen dituzten zerbitzuak ezagutzeko eta baliatzeko egiten diran lanak. Zorionez, nik hau azpimarratuko nuke, besteak dira esandako ildo horietan. Tolosan betidanik naturarekiko izan dugu nik uste dut sentsibilitate berezi hori, beti egia da begiratu izan dugula asko kanporaldera. Zorionez herritar asko dago orain balorean jartzen gure herrian ditugun baliabideak eta interesgarriak direnak. Badute baloren jartzeko gogo hori, zaintzeko eta beste herritarrei, eskura jartzeko informazio guzti hori, eta nik uste dut, alde horretan eta beste guztietan ere bai, oso interesgarria izango dela, hemendikan bideratuko ditugun laguntza guzti hauek. Bozkatzera pasatuko gara. Aldeko botoak? Bale, onartuta beraz. 9. puntu da, itxitako ekitaldiko faturaren onarpena. Hor dago fatura bat, dagokiona 2016garren urteko ekitaldiari, baina oso berandu ailetu da, ja urte itxita zegoena, eta on, Gipuzkoako Lurralde Historiko Toki Erakundearen aurrekontu buruzko legearen arabera, udal batzak onartu beharko luke hori ordaindu ahal izatea, Ez banago oker, ez? Orduan, bozkatu behar da, a ber, onartzen dugun fatura o zer egiten dugun. Pixka Angel, pixka bat argitze aldera, Ba, ez dugu esan izena, Publikazio baten suskripzioa da, 2017garrena ordaintzerakoan konturatu gea udaletxean 2016garrena ordaindu gabe zegoela, eta horregatikan, eskatu dugu faktura ordaindu ahal izateko. Hori izan da kontua pixka bat, jakitearren. Beraz, bozkatu egingo dugu. Aldeko botoak. Onartuta. Bien, 10 eta 11garren puntuak era berean, ikusiko dira. 10garrena esaten du erabateko dedikaziorik eta dedikazio partzialik, ez duten korporazio parteen ordainsariak 2017ko gerren onarpena eta udal langilearen zein erabateko dedikazioarekin edo dedikazio partzialarekin aritzen diren korporazio kideen ordainsarien igoera onartzea. Badakizue aurtengo estatutuko aurrekontu legeak ahalbideratzen duela ehuneko bateko igoera izatea, beti ere masa salarialaren igoera ez bada esaten kopuru hortakoa baino handiago. Gaur goizean uste dut bidali dala baita ere txosten, esaten, egiten dan igoera ez dala masa salariaren ehuneko batekoa baino handiago. Espedientean daude baita ere diktamena, giza baliabide eta udal antolakuntza batzordearena eta baita ere, txostena teknikoarena. Hor bakarrik azpimarratu ere da bi gauza, txostenean dago jarrita, erabateko dedikazioa daukaten korporazioko partaideen ordainsariak muga dago jarrita 41.000 eurotan. Gertatzen dana da, Gipuzkoako foru dekreto batek arautzen duela hori modu berezi baten eta kopuruak handiago dira. Eta gainera egiten duena da, kalkulatu kopurua Eusko Jaurlaritzaren karguaren arabera. Orduan, horri lotuta dago. Ez dauka garrantzi handirik, baina bakarrik jateko hor txostenean dagoen kopurua ez dela zuzena, hori baino kopuru handiago dela. Eta orduan, horrekin bat, esango litzake bozkatzea, igoeraren ehuneko bateko igoera. Aldeko botoak? Bueno, barkatu. Lore egiten nahi du hartu. Hoi da. Zalantzarik gabe aldeko botoa emango dugu ikusi zuen bezala. Azken baten, langileen erosalmena pixkanaka berreskuratzeko bide dalako ehuneko bateko azken urtetako igoera hauek, oraindik oso eskas gelditzea, 2010en ehuneko bosteko jaitsiera izan zuelako eta ondorengo urtetan, izoztuta gelditu zitzaizkielako soldatak, baina badirudi pixkanaka pixkanaka langileen baldintzak bermatze aldera bide hortan gaude. Eta aukera hau aprobetxatuko nuke beste aldi batzutan aprobetxatueten bezala, 2012an pixka bat erreformaren historiarekin da martxan. hasi zanen guzti hau, orduko udal gobernuak guk komiteakin batea adostu genuen halako akordio marko moduko bat. Egia da legezkotasunik ez daukala, baina nolabait langileei euron baldintzen inguruko marko bat eskaintzeie. Orduan nik berriro ere gaur egun zuek <laughs> gobernuan zaudetenoi gonbidatzen dizuet hoi sinatzea, besterik gabe. Beste norbaitek? Bueno, orduan bozkatzea pasatuko gara. Aldeko botoak? Bale, orduan onartutzat ematen da. Azkeneko puntua, 12. puntua, galderak eta eskaerak. Nik hartuko dut berriz. Bueno, osoko bilkuran aurretikan bildu genen komentatu duen bezala, kezka adierazi nahi dugu zenbait batzorden maiztasun eskaxoi dala eta, batez ere nik zuzendu nahi dut pixka bat, pertsonala batzordeai dagokionean, kezkatuta gaude personal batzordeko eta personal sailko funtzionamentuakin, eta behintzat guretzat oso sail garrantzitsua da, azkenen barne funtzionamenturako ezinbestekoa delako pertsonal sailak ondo funtzionatzea. Azkenengo aste hontan bai egin da korrika eta presaka erabaki hau hartzeko batzordea, baina horren aurretik aipatu duten bezala eztabaidarako batzorde bat, informaziorako batzordea apirilean izan zen. Apirila hasieratik honea, 4 hilabete pasaian hontan ez dugu batzordeikin. Pentsatzet abuztua inabil, ja jutegia iraila, eta batzordekideok ez daukau, ez dugu edukiko 6 hilabetetan zehar personalan inguruko inolako informazioik. Kezkatuta gaude ze urte hasiera, urte bukaera hasieran, bueno, erabaki genuen lanpostu baloraketakin, berrikusketakin hastea, horren inguruko informazioik ez daukau. Apirilean komentatu zan L K S-ek ingo zula, urtarrilean aipatu zan, bueno, hilabetero, hilabetero hasiko ginala baloraketen inguruko hausnarketa egiten, barkatu, langile bakoitzana, ez dugu ezer egin. Era beren, langile komentatu digutenagatik, zenbait errelebo kontratoen ingurun halako arazo batzuk daude, irailen zenbaitzu ja informazioa eman behar zaie, ez daukau berririk, zenbait langilek halako kezka adierazi due beren kontratoen ingurun, guk ez daukau berririk, langilek ere ez, orduan ez dakit, kezkatuta gaude zentzu hortan. Nik egia esan, Lore, kezka horiek ez da, ez dakit, zeri, exactamente zeri eragiten dieten, baina bueno, batzordean aipatu beharko dira, ez? Eta egia da maiztasuna jaitsi baldin badiala, maiztasunak handitu beharko dira, hala ere beti ere, bermatu behar dela, danak posible ahal izatea baita ere, ez? Askotan ordutegiak eta konpatibilizatzea hori ere leheno, hitz egin dugu goran, bai, oposizioko kideei eta baita ere gobernuan, dauden kideei, baino aldi berean ere lanean daudenak, ez? Baina egia da maiztasuna jaitsi behar baldin bada, arduratuko geala eta maiztasuna handitu beharko dela. Azkenen maiztasuna 4 hilabete goaz ezer egin gabe, ia lehengo asten bai aipatu zitzaigun, bueno, pues pixkat, pendiente zeuden gaietarako, batzorde aste hontan ingo zala, eta pentsatzet ja ez dala ingo, ja abuztun sartze gea pixkat horregatikan. Osea, gauza bada hilabetero egitea, baina noski geldituko gea 6 hilabete pentsatzet martxan jarraituko dula sailak eta erabakiak hartzen hatuko zeatela, baina behintzat jakinarazpenik ez daukeu. Erabakirik ez dela hartuko batzordetik pasa gabe hori ere esan nahi dizut, Bazpada ere. Ez dakit beste zerbait daukezuten. Bueno, arratsaldeon. Badira 4 hilabete, gero ez negola lan kontuak medio, baina bueno, hemen nagoela aprobetxatuko dut gauzatxo bat komentatzeko. Uztailan hasieran Eusabalen gertatu zan kloro isuri malapartatuaren kontura, badaukat, kezka bat ze, bueno, gau hartan, ETB biko teleberri ikusten, alkate anderea ikusi nuen, de adierazpenak gaztelaniaz egiten, eta pixkat txokante gertatu zitzaidan, hemen hizkuntzaren irizpideen arabera, printzipioz euskara lehentasuna lukelako, eta gaina E I Te Bko komunikabide soilen aurrean zirelako adierazpena, ikusten ziren mikrofonoak E I Te Bkoak zian biak. Komentatu nuen auzia bai Jokinekin, bai Olatzekin gero, harritu zidaten izan zala, nola presioa jaisten zuela Olatzek erderaz egiteko, eskatu ziola kazetariak, ulertzen du pertsonalki presio hori, niri ere gertatu Zaidalako eta egin izan ditudalako holakoak nire jardun politikoan. Baina, bueno, eta berez hortan geldituko zen kontua, baldin eta hurrengo astelen igandean, ze Xabi Lasak berrian igandetan egiten du irratien kronika, hau irakurri izan ez banu, ez. Tolosako seiak, hola titulatzen du. EITBek adierazpenetan erabili beharreko hizkuntza tratamendua arautu berri du. Esan zaigunez, euskarak toki gehiago izan dezan gaztelaniako kateetan. Eguneroko praktikak ordea, auzitan jartzen du printzipio hori. Zenbaitetan oso modu deigarrian. Azkeneko lagir asaldagarria asteazkenan izan genuen, Radio Euskadiko Boulevard saioan. Tolosako igerilekuko Gipuzkoa kloro intoxikazioa dela eta sei testigantza labur, bi esaldiz osatuta bakoitza, eskaini zituzten. Lau haur alkatea eta suhiltzaile bat. Denak gaztelania hutsean. Seiak euskal hiztunak zalantzarik gabe, D eredua nagusi den herri euskaldun batean. Eta, bueno, kezka hori, hain zuzen ere, nolabait, Tolosaren errealitate soziolinguistikoaren irudi distorsionatu bat ematen diolako, behintzat teleberri ikusten dutenei. Eta horrek gogora ekarri zidan niri pertsonalki lagun batek orain dela gutxi esan zidana, kasualitatez ETB bin kirolari euskaldun famatu ezagun batek euskera entzun zuenean esan zuena, ostia, si habla euskera! Hau da, eta gure iritziz ez da hori egokia ez euskararen normalizaziorako, ez orain dire erabilera datuak atera direla erabileraren onerako, ze liderrak behar ditugu eta liderrak euskaraz agertzea behar dugu euskal komunikabideetan, eta hau gure proposamena eta eskaera da udalari bidal diezaiola EITB-ri gutun bat, nun adieraziz gure iritziz egokia izango litzakeela EITBk Tolosako errealitate soziolinguistikoa erakustea baita gaztelaniako bere saioetan ere. Horixe. Bai, bueno, egia da, komentatu gintuzula Iñaki zure kezka, ez? Eta egia da Boulevard saioan emandako, bueno, adierazpena horiek entzundako pertsonak, hartu dezaketela irudi distorsionatu bat herri hontan dagoen egoera soziolinguistikoaren inguruan. Hala ere nik, egoera hori kontestualizatu nahi dut pixka bat, ez? Irizpide bat izan liteke, gehiago uste dut izan behar duela telebistarena gurea baino, nahiz eta guk ere eskaera bat egin dezakegun, eta ez zait, txarra iruditzen eskaera hori egitea. Baina, Piztinan gertatutako, istripu komila artean, horren ondoren, egin behar zian, adierazpenak, egoera oso kritiko baten aurrian geunden, ez? Jendea urduri zegon eta, datu konkretu batzuk eman behar genituen, ez? Nere, lehenengo asmoa, zan datu horiek oso zehatz mehatz ematea eta jendeari lasaitasuna helaraztea, ezta? Egia da komunikabidea berak ETB batek, euskeraz eskatzen dituen bezala, ETB bik adierazpen horiek erderaz, eskatu zizkidatela momentu hortan. Baita ere aitortu behar dizut nik adierazpenak erderaz egin behar ditudanen esfortzo gehigarri bat egin behar detela, gehiago kostatzen zaidalako, eta egin nahi izan du nitun erderaz, nahi nuelako mezua oso zuzen helaraztea, ez. Orduan, ados egon da zurekin ere egiten duzun planteamendu horretan, askotan, mezuak, helaraztea herritarrari, uste dut, importantea dela. Ahaztu gabe baita ere badirela jende, herritar asko, tolosar asko, euskera ez dutenak, menderatzen, eta errealitatea ere hor dagola eta nik pertsona horiengan zuzendu nahi detelako baita ere beraiek gehien, erabiltzen duten hizkuntzan dala gaztelania, Kendu gabe, gure helburuak zein dian eta euskalduntze prozesu hortan, udal honek egiten ditun ahalegin guzti horietan aurrera joan behar degula, ez? Uste dut, dala, debate sakon bat, eta iruditzen zait interesgarria adibidez euskera batzordean eta baita UEMarekin batera egiten diguten aholkularitza horretan gai hau atera eta eztabaida batean sartzea, ez? Agian izan liteke positiboa. Bueno, egia esan, UEMak, orain dela desente denbora eskatu zion, EITB-ri, hain zuzen ere UEMako herritan kontuz ibiltzeko holako kontuekin, eta ikusten da ez dabiltzala kontuz. Eta nik badakit, eta zure kasuan entendi dezaket, alkate bezala informazio hori gaztelaniaz ere eman behar izateko beharra sentitzea, Ba, bueno, pues, konpartitu dezaket, edo ezin dezaket konpartitu osotasunera. Baina nik badakit herritar bati alkatxofa batekin, baten bat kalean hurbiltzen zaionean, aizu ETB-rako ez dakit zer, eta hain erderaz egizu, pertsona horrek ze sentitzen duen, pertsona hori koerzionatuta sentitzen da, behartuta sentitzen da erderaz egitea, nahiz eta igual erderaz egonko espresatu, ez? Eta ikusi ditu, adibide penagarriak EITB-ko teleberrietan, jende bat euskeraz erderaz aritzeko zailtasuna dauzkanak, erderaz jarrita, ze irudi parregarria ematen dute. Eta hori gure hizkuntzari ez dio mesede egiten, gure herriari ez dio mesede egiten, eta euskararen normalizazioari ez dio mesede egiten. Orduan, gauza bat arduradun politikoaren momentu bateko erabakia, onartu ala ez onartu, edo zegoen ez ez eta beste kontua da, gertakari hori dela eta, EITB-ko gaztelaniazko hedabideek Tolosaren egoera soziolinguistikoari buruz eman zioten irudia Santurtziko bati. Ibarrako bati baki, Ibarrako bati ze gertatzen da hemen, baina Santurtziko batek ez daki. Eta hori irudi hori transmititu zen. Orduan, iruditzen zaigu EITB-ri komentatzea, gogoraraztea Tolosan holako egoera soziolinguistiko bat dagoela, ez dala soberan. Aparte utzita, alkate jaunak, oposizioko buruak beste zinegotzi batek momentu konkretu batean har dezaken erabaki puntuala. Ez, honek benetan kezkatzen nau, eta lehen esan dut, lehenengo zean pasatzen usteko gozatzen iruditu zaidala, esplikazioak eman eta gero, baina bigarrenak eskatu ninduen. Iruditzen baldin bazaizu Iñaki, eskutitz hori ze terminoetan bialdu euskera batzordean erabaki dezakezute, eh? Eta, jake, istripua, Usabalgo istripua aipatu duzun, ez ditut gaur horren inguruan adierazpenak egin nahi, bihar daukagulako segimentu batzordean bilera bat horren inguruan balorazio bat egingo dugu komunikabide publikoetan, baina ez nuke ezer esan nahi bilera hori egin aurretik. Azkeneko barkatu, azkeneko aipamen bat gaur gauean ETB-n badagolako dokumental bat eman behar dutelako, Juan Carlos García Goena erail zutela 30 urte betetzen direlako aurten, erailketa hau oraindikan argitu gabe dago, nahiz eta Galek bere gain hartu zuen oraindik, hor, kasu horretan itzal asko daude eta galdera asko erantzuteko, ez? Neroni Juan Carlos García Goenaren alargunarekin egon nintzen, Laura Martinekin, eta aipatu zudian nola, ETB-ek dokumental hau egiteko asmoa bazuen, eta bazuela itxaropena gainera berriz ere, gertatutako hori plazaratzean, zerbait gehiago argitzeko itxaropen hori ere bazuela, ez da? Memoria historikoaren legeak egia, justizia eta erreparazioa aipatzen ditu. Juan Carlos García Goenaren erailketaren inguruan ez da, memoria historikoaren legeak, esaten duen hori bete, eta ez da gainera betetzen ez den kasu bakarra Tolosan? Horregatik, Tolosako udalak bere ekarpena ere egin nahi izan du dokumental hau babestuz, Esan nahi du gaur gauean dagoen dokumental hori ere, modu xume batean, baino baita ere babestu duela Tolosako udalak. Tamalez, badugu baita ere beste efemeride bat, udaletxe honetan zinegotzia, izan zan personarena, Juan Mari Jauregirena, 2000garren urteko uztailaren 29an eraila izan zen Juan Mari Jauregi Tolosan, eta, larunbat honetan egingo diote omenaldi txiki bat, urtero egiten dioten moduan, lehenengo batzar nagusietan eta gero Legorretan, hori ere aipatu nahi nuen. Besterik ez. Mila esker. Tarte hau Tolosako Udalak babestu du.